zela mitikoa edo klasikoa, baina honek bai, zela mitikoak eta klasikoak. Lehenengo, gaurko protagoniste dekoguz, lehenengo partidukoak eta atzenak, ondorengo partidukoak tartien, lehenengo eta bigarren eta hirugarren partiduetakoak izenti izena bai. Jaialdi askotan parte hartu daben, pelotarizek danak izango omenaldi txikitsu bat egin otzie. Jaialdiko protagonistek, Alberro eta Txukulet, Bikote Gorrize eta Xabier Barandika Daleke. Gero, bestik beste, Txikito Bolivar. Gernikako alkatidan Borroñone hitzek entzuko guz, bere hitzetan, antolatzaile eskerrak emoten, beste urte batez, hau antolatzaren initxu bete isiluneko askatu. Podía ponértelo